Aldau da, lehenago esan duna, garai hartan, igualtzan pixkat Euskal Herri, Euskaldunen naiz, eta euskara ikasi nahi dut, eta ez, ze horrekin, eta gaur egun da, bai, Euskaldunen naiz, euskara ikasi nahi dut, baino titulo bat behar dut, lanean eskatzen dira, pixkat fortzauta. Titulo hori ere artifiziala da, ez da naturala. Eta, kontraesan badago. Titulo eskatzen da, jendek titulo ateratzen da lanpostu batera aurkeztu ahal izateko, lanpostua lortzen du, eta gero ez du euskara erabiltzen. Metodo komunikatiboa da. Gaur gelan ikasi duten hori, gaur bertan kalen aplikatu ahal izatea. Eta ez da itxoin behar zigarren urratsa jaso arte. Hori, zero urratxeko batek egin dezake. Lantzen ditugun testu, beti lotuta daudelako helburu komunikatibo batekin. Eta helburu markatzeko garaien, beti daukeu komunikazioa. Da, helmuga. Orduan, ikasten badute aurkezpen bat egiten, oso oinarrizko gauza badana, gero saiatuko die aurkezpen hori egiten euskaldun baten aurren. Digunako dien azaldu bertzaile. Baina oinarri ez da, gaur nori ikasiko dugu eta gero ariketak ingo ditugu ez. Gaur irakurriko dugu hau, edo entzungo dugu hau, edo ikusiko du beste hori, eta hor sortzen zaizkiun behar horiek gero ikasiko ditugu. Imaginau, kale kartelo bat ikusi bane madue, kalean ikusteko karteloik deduzitu behar da gero, Carmenek esan duena, hor bilatuko ditugu gero, gramatikak eta gauza horiek, baina eak ulortu behar du kartelo hori. Helburu da, kartelo horretan, dauna eak